Jamuntxo eta sustrai, permiseko punduen berreskurapen ikastaroan gertatu zirezte biak, bata bestearen ondoan jarriak zirezte. Jamuntxo, lehen aldia duzu, sustrai zuk aldiz, bosgarrena. Jamuntxo hasita, 3 abertsu 8 tipian. Hementxe ari gira, puntuak irabazten. Aha postu emanez ez gira nahasten, bainantzu ikustean kezkatzen niz hasten. Puntuak nola atxiki ez alda ikasten. Larai, laralai, laralai, ez alda ikasten. Enintzen sortu listo, bizkorta argia. Ta ez dela ikasten gauza nabaria. Ez alferrik gaurkoa, 5. aldia. Nik betitik izan dut egarri handia. Larai, laralai, laralai, egarri handia. Toki txarrian naizela, hasi naiz sinesten. Bainan esperantzarik otoi eni ezken. Hementxe ari gira, ikasten, ikasi nahi nuke jandarmiak saiesten. Larai, laralai, laralai, jandarmiak saiesten. Arretaz aditu dut zure gogoetan. Bada toki txarrera, zatoz gaur puñetan. Zerbitzuan tragoa eiten dute eta gure klasea dago jendarmez beteta. Larai, laralai, laralai, jendarmez beteta. Orain bukatuko da gure ikastaroa. Eta jendea kanpora puntuekin doa. Balin bauzu ospatu nahiago goa. Zatoz ene etxera badut sagardoa. Larai, lararai, lararai, badut sagardoa. Zer nolako gonbita, arian, urrengorako utzi, behar dut agian, puntuak sakelean, banoa abian, ea ikusten garen 6. aldia.